Maiatzaren 25an Europako Parlamenturako hauteskundeak izango dira. Zergatik joan behar du euskaldun batek botoa ematera? Ba, guretzako gure etorkizuna jokoan dagoen leku guztietan han egon behar dugulako. Eta hauteskundeetan gure etorkizuna ere jokoan dago. Eta horregatik egon behar dugulan. Herritarren eskubidea defendatzeko eta herrien eskubidea defendatzeko. Palanka bezala hartu behar ditugu hauteskunde hauek, eta aurrera egiteko gure bidean, egiten ari garen bidean, aurrera egiteko erabili behar ditugu. EH Bilduren kasuan, BNG-arekin Galiziarekin aurkeztuko da, zer ezkaritza lortu dezake koalizionek? Bueno, gu eskaino batekin hasiko gea, hori izaten dik beti, eta bost urte barru ikusiko dugu. Baina ni txarropentsu nago, badakit hauteskunde komplikatuak direla, eta lana egin behar dugula, hitz egin behar dugula jendearekin, eta boska behar ditugula, eskaino oso importantea da, eta lortuko dugula uste dut. Horrelako parlamentu handi batean, parlamentari bat bakarri izateak, zer ahots eraman dezake, zein indar eduki dezake? Bueno, guk Euskal Herriaren ahotsa, Euskal Herriaren bozgorailea izango gea, baina Europako parlamentuan ez gea bakarrik egongo. Ezkerreko alderdi kideekin, beraiekin lanean ari gara aspalditik, eta alderdi horiekin bat eginda Europako parlamentuan gure ahotsak indar handiagoa edukiko du. Eredu berri bat edo proposatzen duzue, herritarrekin irtenbide batzu proposatzen duzue, zein dira irtenbide horiek? Bai, gu proposatzen dugun eredua da, eredu oso parte hartzailea eta horrela osatu dugu Euskal Herria Bilduren programa eta eredu hori azkenean erabili behar dugu bat burujabetasuna eskatzeko beharrezko dugu eta guk Euskal Estatua eraikin nahi dugu Europan eta burujabetasun hori erabili behar dugu gure eredu sozioekonomiko propio bat eraikitzeko herritarren zerbitzura. Eredu sozial eta ekonomiko berria troikaren aurrean proposatzen duzue, hori posible alda? Bai, nik uste dut baietz. Nik uste dut Europan gauzak egin daitezkela, baina guk beste Europa ba nahi dugu. Eta horregatik esaten diego bai troikari, bai Europar Batasunan agintan dauden elitei, Europa honek ez duela herritarren interesei, ez diela herritarren interesei begiratzen eta beste Europa bat behar dela. Ez merkatuak, ez bankuak, ez bankuetako akreditorak erreskatatuko dituen eredua, ez merkatuen eredua, baizik eta pertsonen eredua, hori da guk eskatzen duguna, eta horren alde egingo dugu Europako Parlamentuan. Estatu handiz osatutako Europa honetan, herriek zein indar eduki behar dute, zein indar eduki dezakete? Herrien artean, osatzen ari garen sarea oso importanta da. Are gehiago, Europar Batasunan egoera honetan eta momentu honetan, Eskoziak, Kataluniak, guk eta beste herri batzuek, herritarrei hitza eta erabakia emanez bilakatzen ari gara demokraziaren erreferente eta horrez sekulako garrantzia du Europan.